Dekretuz onartzea erabaki zuen joan den astean, eta horrek herritar askoren haserrea areagotu zuen. Ordutik, egunero antolatu dituzte protestak Frantziako estatuan. Aste honetan blokeatze ekintzak egin ditu Ipar Euskal Herriko intersindikalak egunero. Autobidea blokeatzeko saiakerak eta merkataritza guneen blokeatzeak egin ditu. Gaur goizean, Baionako hiriguneko autobus geltokia blokeatu dute. Zaila izan zitekeen arren, Emmanuel Macron Frantziako presidentearen agintaldia beste krisi batean murgildu da. Erretreten erreforma bozketarik gabe onartzeak 2017tik honaino pairatu duen buruhausterik handiena eragin dio Macroni. Herritar batzuentzat, Frantziako presidenteak gobernatzeko duen moduaren erakusle da. Orain gertatzen ari dela, beste batzuentzat ordea sistemaren ahuleziaren adibide da. Kasua edozein dela ere, Macronek egoera baretzeko beharra ikusi du berriz. Hori dela eta, kameren aurrean azalpenak eman behar izan ditu. Eskua luzatu du atzera egiteko asmorik erakutsi gabe. Eta adierazi duenez, bortxaz besteko haserre legitimoa entzun behar du gobernuak. Kaixo eguerdion, Frantzian erretreten erreformaren aurkako mobilizazioek aurrera jarraitzen dute. Baionan goizeko 5etan abiatu dute mobilizazioa eta autobus geltokia blokeatu dute. Barrikada bat jarri dute autobus biltegiaren atarian eta su eman diote. 9. greba eguna dute gaur, eta goizeko 10:00 beste manifestazio bat abiatu dute Baionako geltokitik. Parisen arratsaldeko ordu 2etan hasi dute mobilizazioa. Mugimendua ikusten dut indartsua, ikusten dut jendea langileak mobilizatuak eta determinatuak. Aste osoan izan dira autopista blokaketak, enpresa batzu, supermerkatu batzu eta gaur beraz autobus sare osoa blokatzen dugu. Beraz nik ikusten dut mugimendua ez hori indartzen ari berriz. Istentzat egiten dut, ondorengoentzat, aurrentzat, eta gero iruditzen zait frantses gobernuak eta erabiltzen duen argumentazioan, iruditzen zait, azken finean gizarte aldaketa bat bideratzen ari dela, erreforma erretreta honen bidez. Le 49.3 est un déni de démocratie. Le 49.3 est une Eta Pasaiako sarraskiaren biktimak omentzeko lehen ekitaldia egin dute Azpeitian. Lore eskaintza baten bidez, Pedro Mari Isart, Dionisio Aizpuru, Rafael Delas eta Jose Mari Izura omendu nahi izan dituzte. Justu atzo, 39 urte betetzen ziren Espainiako poliziak Komando Autonomo Antikapitalistako 4 kide hauek hil zituela. Eta hauek gogorarazi nahi izan dituzte euren senitartekoen presentziarekin batera. Azpeitia larunbaterako ekitaldi berezi bat antolatu dute baita ere. Hildakoen senitartekoek orain dela gutxi auziari buruzko txosten baten berri izan dute eta honen arabera ez zen egon ikerketa judizial eraginkorrik. Txostena 2020ko martxokoa da eta Jaurlaritzak orain dela gutxi jarri du biktimen familien eskuetan. Txostena egintzan publiko aurreko pakerako eta elkarbizitzarako idazkaritza nagusiak egin zituen 10 tomotako bilduma horretan, egia da familiari espreski ez zitzaion entregatu. Eta gero, guri iruditu zitzaigu, txosten hori, jadanik publikoa zen txosten hori, entregatu behar geniola balorazio batzordeari, hau da gobernuak ere dauka, balorazio batzorde hori
giza eskubideen urraketak jasan dituztenen aitortzarako, eta iruditzen hori zala markorik egokiena txostena entregatzeko eta familiari entregatzeko ere. Bai, esan nahi diotena da, leheno minduta gaudela, oso minduta gaudela, eta ez dela, hitz horiekin ez dela arindu egiten egian salaketa. Barkamen arin bat eskatu digu. Alegia guri familiai txosten hori ez digutelako eskura eman. Ez da hori bakarrik, 3 aste pasatu dira txosten hori eman zigunetik eta arrezkio ari naiz Jaurlaritzako personakin kontatu jarri nahian arduradun batekin hontaz hitzeiteko. Eta ez digute kasorik egin. Eta hezkuntza euskaldun baten alde mobilizatu dira ikasleak gaur goizean 12:00-tik hasita. Hezkuntza euskaraz izan behar da lelopean hasi dituzten mobilizazioak Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan. Hezkuntza prozesua 100% euskaraz egiteko eskubidea bermatzeko neurriak aldarrikatu nahi dituzte. Eta batez ere unibertsitatean, izan ere zenbait kasutan, naiz eta euskaraz matrikulatuta egon, zenbait ikasgai erdaraz ematen dituzte. Ikasleen oihuak eta aldarriak nabarmenak izan dira eguerdi osoan zehar. Hezkuntza euskaraz izan behar da, lelopean mobilizaziora deitu dute gazte euskaltzaleen sareak eta euskalgintzako alorreko beste hainbat eragilek. Gasteizen, Bilbon, Donostian eta Iruñean ikasleak kalera atera dira hezkuntza euskaldun baten alde. Euskararen eta euskaldunen aurkako oldarraldia salatu dute egindako mobilizazioetan. Hezkuntza prozesua 100% euskaraz egiteko eskubidea bermatzeko neurriak eskatu dituzte. Izan ere, 4 eskakizun plazaratu dituzte. Irakasle eta langile euskaldunen kontratazioa 100% bermatu duen hezkuntza prozesua, erabiltzen diren eduki guztiak euskaratuta egotea, hezkuntza eremu euskaldundu bat, paisaia linguistiko euskaldun oso ahalbidetu duena eremu fisikoan, zerbitzu zein langilei dagokienez eta eremu digital zein didaktikoan. Eta Euskal Herrira egokitutako hezkuntza eredua eskaintzea. Dei egiten diegu instituzio eta agintariei egoeraren ardura har dezaten eta benetan euskara aurrera eramateko hizkuntz politika eraginkorrak ezarri ditzaten. Guztion artean lortuko baitugu iraganeko hizkuntza bihurtu nahi duten hori etorkizunekoa izatea. Gauzak horrela Euskal Herriko 4 hiriburuetako kaleak ikaslez bete dira hezkuntza euskaldun bat exigitzeko. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lanbide arteko gutxieneko soldata Espainiako gobernuak urtarrilean ezarritakoa baino handiagoa izateko eskatu diote EAJak, EH Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosek Eusko Jaurlaritzari. Euskadiko errealitate sozioekonomikoan oinarrituta, sindikatuek eta patronalak gutxieneko soldata bat adostea komeni dela adierazi dute, horrela beti negoziazio kolektiboa errespetatuz. EH Bilduk mozioa aurkeztu zuen astelehenean 1.400 euroko gutxieneko soldata ezartzea eskatzeko. Hala ere, 4 indar politikoen arteko akordioak ez du zenbatekorik zehazten. Eusko Jaurlaritzari jarrera proaktiboa har dezala eskatzen diote, konpromiso horretan aurrera egiteko beharrezkoak diren neurriak hartzeko. Akordioak halaber, lanbide arteko gutxieneko soldataren igoeraren garrantzia balioesten eta aitortzen du. Euskadiko 50.000 langile baino gehiagori zuzenean mesede egiten baitio. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lanbide arteko gutxieneko soldata Espainiako gobernuak urtarrilean ezarritakoa baino handiagoa izatea eskatu diote EAJak, EH Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosik Eusko Jaurlaritzari. 4 alderdiek adostutako akordioan azaltzen denez, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako errealitate sozioekonomikorekin bat datorren soldata bat ezartzeko eskatu diote alderdiek lakuari. Negoziazio kolektiboa errespetatu, sindikatuek eta patronalak lanbide arteko akordioaren esparruan negoziazio kolektiboko gutxieneko soldata bat adostea komeni dela adierazi dute. Izan ere, Madrilgo gobernuak ezarritako 1.080 euroko gutxieneko soldata 3 lurraldeetan motz geratzen dela ondorioztatu dute. Azken batean, Europako Gutun Sozialak estatuei gomendatzen die gutxieneko soldatak batezbesteko soldataren 160 izan behar duela, baina Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan betik dago nabarmen.
EH Bilduk aurkeztutako mozio batetik dator Legebiltzarrak Jaurlaritzari egindako eskakizuna. EAJak eta Elkarrekin Podemosiuk osoko zuzenketak aurkeztu zizkioten koalizio abertzalearen hasierako testuari, baina azkenean lau alderdiek batera aurkeztutako erdibideko zuzenketa onartu da. Eta Alfredo de Miguelek eta Aitor Telleriak indultu partziala eskatu dute espetxe zigorra saihesteko. Arabako probintzia auzitegiak epaia irmotzat jotzen duen autoak kaleratu zuen eta bera zigortuek 10 eguneko epea zuten espetxera sartzeko. Hala ere, de Miguel eta Telleria EAJko burukide hoiek indultu partziala eskatu dute. Gainera, Telleriaren abokatuak eskatu du zigorra bertan bera uztea gaixotasunagatik. Zein da azken berria, Nerea Garzia? Alfredo de Miguelen abokatu berriak legez kanpo elkartzeagatik ezarritako zigorra 3 urtetik 2 urtera jaistea eskatu du. Telleriaren kasuan osasun arazoak dituela argudiatu du. Hala ere, indultu partzialak eskatu izanak ez du espetxeratzeko prozesua geldiaraziko eta martxoaren 30 arte dute kartzelean sartzeko. De Miguel auziko zigortuetako bik indultu partziala eskatu dute espetxeratzea saihesteko asmoz. Alfredo de Miguelen abokatu berriak legez kanpo elkartzeagatik ezarritako zigorra 3 urtetik 2 urtera jaistea eskatu du. Indultua aurrera eramaten bada, egotzi zizkioten beste delitu guztietan 2 urte baino gutxiagoko zigorrak ezarri zizkioten, beraz ez luke kartzelara joan beharko. Telleriaren abokatuak berriz auzibideak 14 urte iraun duela argudiatuta indultua eskatu du. Hala ere, bi kasuetan eskaerak egiteak ez du esan nahi espetxera sartzeko prozesua geldiarazten dela. Gauzak horrela espetxeratzeko 10 eguneko epeak bere horretan jarraitzen du. Gainera, kartzela saihesteko beste aukera zegoen, osasun arazoak dituztela argudiatzea. Telleriaren abokatuak beste eskaera egin du hori argudiatuta. Eta albiste agentzien arabera litekeena da Koldo Otzandianok berdin egitea eta gaixotasun argudiatzea espetxera ezartzeko. Eta apirilaren 8an aberri eguna ospatzeko deia egin du Euskal Herria Batera ekimenak. Bagara badugu lelopean izango da aurtengo leloa eta ospakizuna Donostiako Miramar jauregian izango da. Estitxu Garaik eta Ibai Zabalak gaur goizean adierazi dutenez, aberri eguna Euskal Herritarrak batzeko eta elkarrekin aurrera egiteko asmoa duen herria badela islatzeko hitzordua izatea nahi dute. Goretsi dezagun batera egiteko gai garena. Korapilatu gaitezen elkarri. Askatuko gaituzten loturak adostu arte. Autogintzari helduz, Europako batzordea prest dago erregai sintetikoak erabiltzen dituzten autoen salmenta baimentzeko 2025tik aurrera ere. Horrela jakinarazi du Ursula von der Leyen batzordeko buruak Olaf Scholz kantzlerrari bidali dion azken proposamenean. Modu horretan Bruselak konbustio autoen debekuaren legea desblokeatu nahi du. Europar Batasunak 2025tik aurrera errekuntzako ibilgailu partikularre fabrikazioa debekatzea proposatu zuen. Zenbait herrialde baina larrituta eta zalantzati agertu ziren, tartean Alemania. Eusko Jaurlaritza ere ildo bera parekatu zen. Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuaren arabera, ibilgailu guztientzako elektrifikazio gaur ez da alternatiba bat, ez da 2035 urterako ere. Deskarbonizazioa bai, guztiok ados, 2050erako, oso ondo, 2035ean beste helburu batzu jartzen ditugu, baina nola egingo dugu hori. Eta nik hori da faltan botatzen dudana Europan. Orain herrialde horiek legea onar dezaten Europar Batzordea prest agertu da 2035tik aurrera erregai sintetikoak darabiltzaten autoen salmenta baimentzeko.
Salbuespen hori errekuntza motorren debekoa ezarri ondoren jarriko litzateke indarrean, baldintza batekin. Ibilgailu horiek teknologia berri bat izan beharko dute, erregai kutsatzailearen batera biliz gero haien funtzionamendua etengo duena. Horretarako batzordeak prestatu duen zirriborroak auto horientzako kategoria berria sortzea dakar. Batzordeak uste du legea ez onartzeak arriskuan jar dezakela Europako Batasunak jarritako klima helburua, alegia 2030 urterako karbono isuriak 45% murriztea. Bruselak elektrifikaziorako apustu egin eta sektoreari trantsizioa bultzatu du, zuzentarauen eta diru laguntzen bidez. Baina estatukideen kezken aurrean erregai sintetikoak darabiltzaten autoen salmenta baimentzeko prest agertu da. Bruselak ez baitu nahi karbono isuriek murrizteko bere lega ezerezean geratzerik. Errekuntza motorren salmenta 2035etik harago baimentzeak kontrako bidean egingo bailuke bultza, auto elektrikorako aldaketa atzeratzea ekarriz. Edo nola ere zalantza asko dago oraindik Bruselaren lege proposamenaren harira, eta ikusteko dago batzordaren lege horrek zein bide hartuko duen. Eta gizartean dagoen arrakaletako bat emantzipatu ezina da. Gipuzkoako Foru Aldundiak egindako txosten baten arabera, azken 10 urteetan, hiriburua utzi eta Buruntzaldeko eta Oarsoaldeko herrietara bizitzera joan diren gazteak, 3.375 izan dira. Testuinguru horretan, bizilagunekin plataformak Donostiako hiri eredua aldatzeko premia azaldu du. Azken urteotan gazteen kezka nagusienetako bat emantzipatu ezina da. Gainera demografia adierazleek adierazten dutenez, herrialde garatuetako adin egitura zahartzen ari da. Badain justu Gipuzkoako Foru Aldundiak bizilekoari lotutako gazten mugikortasuna ikertu du. Azterlan horrek 2010-2020 artean, 18 eta 34 urte bitarteko herritarren bizileku aldaketa erregistratuen azterketak emandako emaitza jasotzen ditu. Eta horretan ikus daiteke Donostian esate baterako gutxienez 3.375 gazte joan direla Donostiatik Buruntzaldeko eta Oarsoaldeko herrietara bizitzera 10 urtean. Kasu horietan guztietan Donostiatik herri horietara joandako gazteen kopurua kontrako norabideen leku aldatutakoak baino altuagoa da. Hiribarneko dinamikek ere hiriaren bilakararekin lotura dutela pentsa daiteke, hala nola etxebizitzaren garestitzarekin eta turistifikazioarekin. Izan ere hiri erdigunetik gertuen dauden auzoek galdu dituzte bizilagun gazte gehien. Ibaetan 203 gazte, Gorrosen 181, Egian 133 eta Zentroan 99. Testuinguru horretan egoerarekin larrituta bizilagunekin plataformak Donostiako hiri eredua aldatzeko premia azaldu du. Plataformak nabarmendu du hiriaren turistifikazioak eta gutxi batzuen negoziak sustatzen oinarritutako hiri ereduak ekarri dutela gero eta donostiar gehiagori ukatza Donostian bizitzea. Kezkatuta daude gazteen kanporatzearen fenomeno esanguratsua bizi dutela iritzita, eta horrek hiriak bere bizigarritasuna eta bere bizia galtzeko prozesua areagotzen duela aintzat hartuz. Horren aurrean turismoaren hazkunde eta etxebizitza larrialdiari amaiera emateko neurri ausartak eta irmoak hartzeko eskatu dute. Oreka sozial, ekologiko eta ekonomikoaren bidetik eraikiz Donostiaren etorkizuna. Eta Iruñako Sanduzelai auzoan eta Alde Zaharrean auzo problematika eta aldarriak dituzte. Sanduzelai auzoak Iruñara sartzeko auzo nagusiak trafiko handia du eta bertako bizilagunek biribilgune nagusia lurperatzeko eskatu zuten manifestazio batean. Alde Zaharrean ordea gentrifikazioaren aurkako aldarria izan dute azken egunetan. Sanduzelai 300 pertsona inguruk parte hartu dute manifestazio batean biribilgune nagusiaren lurperatzea eskatzeko. Baina aintzinetik auzoaren erreklamazio historiko horrekin lotutako jarduerez betetako astea izan dute. Astelenean mugikortasunari buruzko hitzaldi bat izan zen. Asteartean berriz, udaleko talde politikoen mahai ingurua. Auzokidek salatu dutenez, 40.000 ibilgailu baino gehiago daude egunero, auzoa zeharkatzen. Eta UPNek aurreikusitako proiektua ez dela nahikoa diote bertako bizilagunek. Alde Zaharrean ordea, bertze aldarri bat, gentrifikazioaren aurkako oihua. Auzokideek Burgoen plaza hartu zuten.
Alde Zaharrean azken urteetan gertatzen ari den gentrifikazio prozesua gelditzea eskatzeko. Alde Zaharra ez dago salgai lelopean. Gentrifikazioa ematen da toki zehaz batean, bertako jendea arrazoi ezberdinengatik ospa egin behar duenean. Hemengo alokairuak supermegaltuak, supermega garestiak, eta hemen ezin dira bizi, ez? Bi astez, salgai kartelak paratu dituzte Alde Zaharreko balkoi eta leihoetan. Alde Zaharraren eta bertako espazio publikoen komertzializazioari uko egitea, auzoaren merkaturatzea eta bizilagunen bizi baldintzen okertzea izan direla salatu du Alde Zaharra sare komunitarioak. Egoera hau bultzatzen duten arrazoien artean, hiru dira nabarmenki azpimarratzeko. Gehiegizko ustiak eta hosteleroa. Masifikazioa, zarata, zikinkeria, eta oso importantea den beste gauza bat, eremu publikoaren privatizazioa, terrazekin eta, ez? Bigarrena izango zen, gehiegizko denetariko ekitaldien metaketa, ematen du Iruñeko Alde Zaharrean dena egin behar dela, eta hirugarrena da turistifikazioa, ez? Eta bere seinale kezkagarriekin. Auzoak auzokidendako bizitoki atseginagoak izan daitezenaren eskakizuna hortaz Iruñean. Eta 2016 urtean Arabako eta Bizkaiko espetxeetako presoekin lan egitera zen Gaztedi taldea. Errugbiaren bidez, errespetua eta baloreak ikastea da ekimen honen helburu nagusia. Gaztediko zenbait kidek antolatzen dute ekintza, astero espetxeetara joaten dira eta animatzen diren presoentzat entrenamenduak prestatzen dituzte. Nerea. Gaztedi rugbi taldeak 2016an martxan jarri zuen ekimena. Astero joaten dira Zabaiara eta bertan entrenamenduak antolatzen dituzte. Ekimenaren xedea da kirolaren bitartez kartzelan galtzen diren habilidadeak eta baloreak berreskuratzea. Latinoamerikan errugbiak kirolaren bidezko gizarte eraldaketa eta berreziketa ekimena aurrera eraman zuten Argentinako zenbait espetxeetan. Helburu nagusia da kartzeletan galtzen diren habilidadeak berreskuratzea kirolaren bitartez eta era berean errespetua eta beste baloreei garrantzia ematea. Gaztedi taldeak 2016 urtean martxan jarri zuen ekimena Arabako espetxean. Astero Zabaiara joaten dira eta bertan entrenamenduak antolatzen dituzte. Ekimenaren gaur egungo xedea da talde bat osatzea eta kalera ateratzea. Ez zoilik partidak jokatzeko, ere ikusteko telebistan denok batera edo gamarran zein lakuan. Gure helburu nagusia da denbora librea era positibo batean erabiltzea. Ez da igual justo errugbi egitea, baizik eta kirola egitea eta kirolaren bitartez ikastea errespetua eta beste balore batzu. Ekintza bat hartzea eta ekintza horri tresna erabilera eman, eta tresna horrekin bakoitzaren kapazitate edo habilidade horiek balantzea eta era positibo baten. Igual zu gartzelan egoten basar, ez dakizen bat urtetaz galtzen dituzu habilidade batzuk edo egiteko era batzuk eta gu bertaragoaz energia berri batekin. Hasiera batean hasi ginen, edo gure planteamendua zen joatea hilean behin, baina eskatu zuten lehenengo entrenamenduan etortzea astero, orduan hasi ginen astero egiten. Ere egiten genuen alde batetik mutilekin eta gero beste aste batzuetan neskekin. Eta ere eskatu zuten, boladak daude, baina orain momentu honetan gaude mistoa egiten. Eta entrenamenduak eramaten ditugu voluntarioak. Eta igual ez du egiten errugbiko entrenamendu espezifiko bat, igual justo etortzen direnak ez dakite zer, edo ez dira abilak eta egiten ditugu jolasak, eta jazta. Txiago Zabaian, bertako lurra da kantxa bat, eta zaila da. Eta berez hori egiten duguna, hasieran esan genuen, hasi gaitezke pila-pilasekin. Pila-pilasean sartuko dugu baloia, sartuko ditugu arau berriak, pila-pilasekin hasiko zaitezkete pasatzen, baina gero pasatzen bakarrik atzera. Eta zoaz eskalonatzen eta ja badaukazu más o menos rugby partiditu bat. Ez ditugu ateratzen, ez gara ateratzen oindikan. Ze beti egon gara hor ateratzekotan, baina eske justo ateratzekotan gondenean hasi izan pandemia.
eta ez da, ateratzeko behar ditugu kondizio asko, eta berez talde on bat eukitzea, talde bat konprometituta da ona, eta gero ja administrazioarekin hitz egin beharko genuke depende zer daukagun. Kontatu, hau daukagu, aurre egin dezakegu, baina, klar, eske, oin hasi gara kasi berriro. Maus komikigintzaren historian dagoen liburu garrantzitsuenetarikoa euskaratu du Astiberri argitaletxeak. Itzultzaile lanetan Julen Gabiria ibili da eta atzo Bilbon darabilbo egitasmoak antolatuta liburuaren aurkezpena egin zuten. Maus komikiaren nondik norakoak azaltzearekin batera, Gabiriak bere itzulpen prozesuaren berri eman zuen. Izan ere, jatorrizko komikian pertsonai nagusiak gaizki hitz egiten du ingelesez, eta itzultzaileak akats horiek euskaratu behar izan ditu, beti ere adierazkortasuna eta ulermenaren arteko oreka mantenduz. Hamaika telebistako lantaldea aurkezpenean egon zen eta sakonean landu du gaia. Ikusi. Maus komikigintzaren historian dagoen liburu garrantzitsuenetarikoa euskaratu du Astiberri argitaletxeak. Itzultzaile lanetan Julen Gabiria ibili da, eskarmentu handia du sortzaileak. 20 urte egin berri ditu itzultzaile lanetan. Lehendabizikoz baina komiki bat euskaratzea egokitzen diotela eta erronka izan dela aitortu du Gabiriak. Batetik, komikien mugengatik orrialde kopurua, irudiak eta binetak, eta bestetik, Maus mugarri izan zelako bere momentuan. Eta klasiko bihurtzeko bidean dagoelako. Dena izan da berria, zentzu horretan. 20 urtez liburuak itzultzen, prosa eta prosa daukan, baliabide eta muga eta dena delakoekin, baina horretan, ez da? Eta hau izan da salto egitea esparru batera, orain arte probatu gabekoa, neukana. Bisuala, binetak eta ez hori bakarri baizik. Komikigintzaren historian dagoen seguruenik libururik garrantzitsuena. Mugarria izan zena bere momentuan eta jarraitzen duena apurka-apurka klasiko bihurtzeko bidean, ez? Eta horren jakitun izatea ere bada apur bat norberak bere buruari jarritako presioa. Igarri egiten duzu gainera jentea zai dagoela, jenteak espektatibak dituela, normala da, jente askok irakurri duen liburua da. Pulitzer saria lortu zuen Mausek, komiki bati emandako aurrenekoa eta bakarra. Maus, nazien sarraski esparrotatik bizirik irtendako judu poloniar baten biografia da. Art Spiegelman komikigileak bere aitak bizitakoa komikira eramaten du. Komikian bi plano daude, bata lehenaldian, blade pertsonai nagusiak Bigarren Mundu Gerran pasatakoak eta bestea orainaldian, aita eta semearen elkarrizketak, hau da, euren harremana islatzen duena. Holokaustari buruz aditzeko erabili izan ziren ohiko modutatik urnuta guztizera berritzailean hurbildu zen gaira Spiegelman. Gainera, maizulanaren kutsua da ere, bladek ingelesez gaizki egitea berba, eta hori euskaratu behar izan du Gabiriak, eta hori izan da hainbatean sortzailaren lana. Adierazkortasuna eta ulermenaren arteko oreka mantenduz, akatzez jositako hizkera euskaratzea. Eta hori izan da erronka, euskara hori sortzea, bladek Spiegelmani dagokion euskara akastun hori sortzea, baina akastuna koherentzia baten barruan beti ere izan behar zen. Eta orduan, izan da adiztaula berri bat sortzea, batu asko aditzak desitxuratu eta beste eredu bat sortzea. Jolas bat izan da zentzu horretan, izan da Michelena banitz moduan, Goldo Michelena balitz moduan, eta sortzen, ez da, joko eremu berri bat, niri balioko zidana. Akats horiek irakurle askok ez zituzten ulertu, uste izan baitute itzulpena gaizki zegoela eginda. Baina jatorrizko komikerekiko ahalik eta fidelen izaten ahalegindu da itzultzailea. Akatzak batez ere aditzetan eta ergatibozko esaldietan topa daitezke. Ergatibo guztiak baina ondo daude. Ergatiboetan ez dago inolako akatzik. Hori egin nuen, erabaki batzuk hartu behar dira, eta hori egin nuen, hain zuzen, ulergarritasunaren mesedetan, ez? Gauza bada jatorrizkoa errespetatzea, eta jatorrizkoan bladek txartu egiten du inglesez, baina gero beste aldera ere begiratu behar da, irakurlearen aldera, ezta? Eta nik oso argi neukan,
bisualki sartzen zaio moduan komiki hau, testua ere berehala sartu behar zitzaiola begietatik, eta ez eragin inungo burua usterik ulermen aldetik. Orduan, ergatiboak behintzat ondo egiten ditu Bladekek, beste guztia gaizki. Izan ere, lanaren bihotza bada Blade gaizkaritzea hizketan. Eta eguneko elkarrizketari helduko diogu orain. Gaurkoan Xabier Amuriza bertsolaria eta idazlearekin izan gara. Iargia begiratzen, diamanteka benako distira egiten, amestu genuen modura bizitzen, zure musuak faltan ditudan arren, nahi dudana egiten, nahi dudana lortu dut, iargiaren semea deja vu, familia zaintzen armatiropun, harriak apurtzen ditugu jaba du, iargiari eskatuko diot. Gabonetan nire ondora bueltatzeko Plazak arkitzen baina buruan dozten milak korabillo Amari soltiodan guztiagatik zeru erosi bardio Gure kaletik oraindik entzuten dira mekatiro Gurpilak apurtzen gorakakoa zeta ematen diogun nitro Amaiterdiak iritsi direla, heldu da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Xabier Amuriza, idazlea bazara, bertsolaria izandakoa ere, orain utopikoa baita ere, ondo etorri, gurera. Bai, eskerrik asko, zuen harrera egitegatik, eta behar bada nire bizitzaren laurpen hon bat utopikoa izango litzateke, ez dago, txarto. Bai, ez izan ere elkarrizketari heltzeko ez hasiko gara, 3. Monzon Ganuza Euskal Utopikoei sariaren bueltako eta hitz egiten, izan ere orain gutxi jaso duzu, eta lehen aldia da utopiko bezala aitortza egiten dizuetena? Bai, lehen aldia. Ideia hori, doitz hori, nire idazkietan eta munduan da ezaguna da, baina sari horrek utopikoa ematen zain saria du, Teresforo Monzonek halako mitin batean esan zuen esaldi batetik, horti dator, beraz, hau 3. aldiko saria izan denez, 3. aldi entzungo nuen, entzungo zuen saritua nik aurten. Polita da, bai, azken batean nahiko ondo definitzen hau, hitz horrek. Eta definitzen zaitu baitere Monzonek botatako esaldi hura, zuek utopikoak askatuko duzue Euskal Herria? Bai, gu utopikoak hori egia da, askatuko duzue, hori ikusiko dugu. Utopikoak normalean ezinaren aldekoa izaten dira horregatira utopia askatzea beste kontu bat da, baina bai, utopia batean edo zerbait harago fedea indarra edo fedea baino gehiago gogoa izan ezik, ez da zer aldatzen, hori argi dago. Bai, ez bainera Bergaran izan zinen saria jasotzeko ekitaldean bertan, esan izan duzu ere ez, Bergara baduzula kutxuna. Nola igarozten egun hori edo nola pasatzen nuen bertan? Egun hori oso politak izaten dira. Sari honek gainera, bai Bergaragatik, bai Monzon Ganuzagatik, nik bi pertsonaia horiek ezagutu nituela badira 50 urtetik gora, gero izan dugu batez ere Teresfororekin eta politikoki ere harreman nahiko hurbila eta personala ere bai, eta gero Bergararekin bertso saioetatik eta hasi nintzenetik Bergarako frontoiak lepo betetzen ziren garai haietan, eta gero auzoetan ere urtero bilena izor, orduan badu hurbiltasun bat, eta han bildu zen jendea, neure jendea da, neure bizitza da. Orduan, alde horretatik sentitzen duzu ez bakarrik ezagunak izatea edo aitorpena izatea, kariño bat ere izan dela sari horren inguruan eta horrek ematen du poza. Baina sariaren oraintxe esan duzu eta sariaren karietara ere aipatu izan duzu nola ezagutu zenituen Ganuza eta Monzon bera. Nola gogoratzen dituzu garai horiek? Orduan nik Monzon eta Maria Josefa ezagutu nituenean Abadean nintzen. Abadean nintzen Bizkaiko Gizaburuaga eta Morotoko herrietan, horrek ondoan kosta aldean. Orduan, frankismoaren
sasoi garraz, gordin eta gogorrean geunden, eta garaiei nola gogoratzen ditudan, gaztetasuna, ilusioa, utopia ere bai, izango zen tartean, idealismo handia, eta abade moduan, orduan, indar handia geneukan abadeok, askoz gehiago ere baginen, oro har, eta orduan naiz eta minoria bat izan, abade nolabait errebelde izeneko haiek Bizkaian gogor taldea izeneko mugimendua sortu zuena, minoria bat ginen, gutxiengo handia ginen, asko ginen. Eta orduan, labegerik hemen klandestinoki zabaldu zen disko batean kantatzen zuena, Gugira Euskadiko gaztedi berria, hori zen Euskal Herriko gaztedi berria, gerra ondoren, etorri zan lehenengo belaunaldia ginen, eta berria ginen, eta indartzu, eta eta olatu handi bat etorri zen, eta olatu hori, horren barruan, gu abadeak izanik, ni, eta beste abade asko sartu ginen olatu horretan, da orduan, gogoratu, garai sasoi intentsuak izan ziren. Laburrak eta intentsuak. Nik beti izan dut, eta esango dut, eta hala sinesten dut, nire bizitzako arorik oparonetako oparonea izan ezpazen, abadetzakoa izan zen 3 urte eta erdi horietan egin genuen iraultza txiki harengatik. Iraultza txiki askotan izan dakoa bazarazu gainera, eta gainera justuan, sari hau Euskal Herriari bizi osoko lana eskaini diotenei, eskainia badago, harin esaten da, bizi osoa, nola edo zer suposatzen du horrek zuretzak? Nik ez dut horretarako egin, baina bizi osoa nahiko luzea dudan orduan ematen du gauza handia dela. Zu oraindik gaztea zara, eta oraindik ezin zaizu horrelako zaririk eman, baina nire adinera heltzen bazara eta helduko zara, orduan bizi osoan gauza asko eginak izango dituzu, denborak horretara laguntzen du. Ni seminarioan sartu nintzenetik, eta 16-17 urte ingurutik rebeldia zen hori eta kontestazio zen hori eta Euskal Herriaren pizkunde horretan abiatu nintzenean, bai kulturalki, politikoki, sozialki, bizi guztia fronte horietan eraman dut, zer esanik ez gero kartzelak urteetan eta orduan ez ni oso valientia izena izalako, baizik belaunaldi bat etorri zen belaunaldi indartzu bat, eta ni horren indarraren barruan neure indartzu sentitzen nintzen, eta lagunak eta asko ginen, naiz eta egurra emateko ere zegoen gutxi. Orduan, hori, bizitza osoa, esan dezakegu, nik neure ezaguera edo pixka bat neure buruarekin munduari heltzen ikasi nuenetik, harin ezela horretan, fronte horietan batez ere, Euskal Herriaren eskubide, nazionalak, politikoa, sozialak, kulturalak, horretan eman dute bizitza guztia, eta oroar eskubide oro dagoen edozein tokitan zen. Niretzate Euskal Herriazik mundua ere, beti izan da nire filosofian importantea eta ia importanteagoa Euskal Herri txikia baino. Munduaren izaera, gizakiaren izaera, egoera, oraingo egoera, historia, horre guzti horiek. Nire izate praktikoa, bizitzakoa eta intelektuala horre begira beti. Baina gaur eguneko esaten zabiltzan ari gaur egunetik begiratuta, testu ingurua beraz da bat ere xamurra Euskal Herrian, eta mundu ikuskeratik ere begiratuta, xamurra ez dela esan genezak, botatzen duzu zer faltan, aipatu duzun guzti horretatik? Faltan gauza asko. Azteko nik munduko izatea eta personaren izatea eta mundu osoari begira, suertearen gora beran asko dago. Nun sortu zinen, nun hasi, nun bizizaren, eta alde horretatik, nik ohartzen naiz, egia da, mundu osoari begiratuta, ni toki privilegiatu batean sortu nintzela da bizi naizela. Munduaren panorama osoari begiratuta, hemen arazo handiak badira, arazo batez ere batzuk eta sektore sozial batzuk eta hori guztia badago, baina beste munduari begiratuta askotan pentsatzen dut eta etxean ere komentatzen dugu, han jaio izan bagina, hor jaio izan bagina, han eta han, hor, han asko dago. Mundurik gehiena da, holako
gu baino problema handiagoetan bizi dena. Orduan, gizadiaren izatea, niretzat alde batetik eta naturaren abera, nahiko decepzioa da. Hola da, naturari ezin zaio ezer kuestionatu alperrita, baina natura ez da miragarria. Natura oso gorra da, natura krudela da. Miragarria ere bada, sortea izan dugunok, naturan ibiltzeko, nahiko eroso ibiltzeko sortea izan dugunontzat, natura ederra da. Baina munduan milioi gehienentzat, natura ez da batere miragarria. Oso gorra eta violentua da. Ez da, gainera, halakoi aurre egitera bidean, edo behintzat halako ez konturatzeko, eta alden enean, buelta bat emateko azalduzu nola ez, beste garai batean lagun artean, eta zu ere ez, horren parte izan zinela nola gogoak eta bazen pultsua horri heltzeko nola ikusten duzu edo dituzu gaur eguneko belaunaldiak? Ni gaur egun pixka bat mundutik aparte bizi naiz. Orduan adinen, aurrera noa, eta laster 82 urte egingo ditut, orduan ni konturatzen naiz nire adinaren ze arotan nagoen, zenbat falta zaidan, asko ez, gaizki bizitzeko asko, baina ondo bizitzeko gutxi, falta zait. Orduan, oraingo belaunaldietan da, nola erretiratu ere banagoen, jubilatuen konzentrazioetan, da manifestazioetan, da horre biltzen naiz, baina neurea antzegoen artean. Beste mugidak ez ditut, orain naiz ibiltzen. Helen, gehiago pertsonalitzaren bilenean, gazte artean, nagusien artean biltzen nintzen da. Orain ez, eta hain zuertez, pixka bat kontzientek ere, bai? Nik egin dut egiteko, egin beharrekoa, eta orain konpondu zuek, eta azken batean, mundua joango da joan behar dugu moduan, eta aldu moduan. Baina nik hor sartu, ohartu eta sufritzearekin ez dute zer aportatzen. Orduan, azken urteak nahi ditut, pixka bat lasaitasun poskor baten barruan bizi. Osasunak orain arte nahikoa lagundu dit, ez da suerte txikia hori ere suertea da handia, zenik inguruan, ni baino gazteagoak asko ikusi ditut, joaten eta gaizki daunak. Orduan, pixka bat suerte hori baliatuz, bizi nahi ditut azken urteak, eta eginez aldudana idazten dut, ibiltzen naiz, deitzen diaten tokeetan, baina orain askorik ez, adina aurrera doa, eta adinak ez du barkatzen, eta ni horregatik naiz tristeago bizi. Ni behar bada ondoen, oraintxe bizi naiz, ardura handirik gabe. Ze personak zu bezala, eta beste asko bezala lanean ari denak, lanak bere baino ardurak eta harremanak gehiago nekatzen eta ondatzen du persona lanak bera baino. Harremanak ondo joatea lantokietan oso zaila da. Eta ardurak, hoiek nekatzen dute burua, ni hoietatik libre nago, laguna nahi baditu, joaten nahi, aurkitzen ditut, ardura handirik ez dagoat, osasuna oraindik nahiko ona daukadan adinerako, zer nahi zu gehiago, horixe, pare bat 3 urte honela bizi alba naiz, horixe da nik aportatu dezaketan handina. Eta bitartean, idatzi zerbait hori, eta hor utziko dut, baina gehiago ezin dut egin. Eta hor, tarteka bertsolaritza ere aipatu duzu, eta sariaren bueltan, zure ibilbidea esan bezala harinago, luzea izan da, aipatzeko agian egunak ere beharko genituzke, eta hor, bertsolaritzaz, bertara, eraman zenuen iraultza aipatu izan da, Monzon Ganuza sariketan, eta aldaketez ere aritu garela ez, bertsolaritzak berak ere aldaketak asko izan ditu azken hamarkadetan, nola bizi izan dituzu ez dakit esaterako, azken txapelketak eurak, edo aldaketei nola iristen diezu? Hortik ere nik bertsolaritza utzi nuenean, bateko bertsolaritza utzi nuenean 2016an utzi nuen, beraz duela 7 urte, mundu hortatik ere pixka bat urrundu naiz, ez erabat eten, etxean ere baduta laba bat ere bertsolaria dena, idazlea dena, beraz emaztea ere Bizkaiko bertsozale elkartean ibilia da, orduan, baina neu hortik aparte, pixka bat hortik apartatzen saietu naiz, ni abadea ere izan nintzen, orain hortik aparte nago, preso ere izan nintzen, hortik zorionez aparte nago. Ez dut hainbeste jarraitzen, baina bertsolaritzaren ibilbidean, ni hasi nintzenetik, nik utzi nuen arte, hor egundoko gizartearen ere aldakuntza handiak izan dira, aldakuntza handienetako bat,
izango zen segururik, ni hasi nintzenean, eskolatu ia bakar zamarra da karrera bat egintekoa ni nintzen beste guztia ziren, langileak edo ez ziren nolabait karrera dunak, orain, unibertsitatetik pasatu izanik ez dago. Beraz hor, salto handia dago, eta gero bertsolaritzak ere, bera, gauza asko eta ekarpen asko nik egin nuena, eta gero beste asko egin dutena hori izugarria da, oraingo txapelduna Maialen Lujanbiok egin duena izugarria da, eta aurretik egainak eta Lizazok eta beste multzo guzti horre egin duena, eta gizartea bera ere, oraingo entzuleak oso diferentea dira ni hasi nintzenean, bertso saio bat herri batean nun zegoen jakiteko, zen Land Rover pila bat zegoen tokian, han izango zen bertso saioa. Land Roverrak, baserritarren hartzainen automobila. Bueno, orain hori zehar baldatu da entzuleria. Eta aurrera egin du, eta jaso egin da, eta askoz ere kultuagoa da, eta ia lehengo bertsozale klasikoekia batzuetan ezulertzeraino aldatu da. Horrek esan nahi du, zer esan nahi du, aldakuntza txarra izan dela ez lehengo entzule klasikoa oso elementala zela eta hizkuntza ondo menperatzen zuen, baina bere mailan eta bere giroan asko aldatu da. Eta nik zer egin nuen, nik gauza batzuk egin dituen, eta nik ez nuen egin irautza txiki bat egiterren nik egiten nuen nekiena, abadea izana nintzen, karrera bat egina nuen, kartzelan 6-7 urte egina banintzen, orduan nuen hor nire buruan, halako kaudal bat, eta nik horri bide eman nion. Konturatzen nintzen, nahiko berria zela, iztegi herrimatua eta barzuere bertsolari, horiek bertsolari izateko jaio egin behar da sinisten dutenen sisteman ez zuten ondo, ez zetozen ondo bat, baina horrela joan zen, da gero denborarekin entzuten dudanean irautza txiki bat egin nuela horre posa ematen dit. Ez horri batzen da ere ez, Euskara batua bera bertsolaritzara eraman izana. Hori oso jakinki, kontzienteki egin nuen, 80ko txapelketan, nik txapelketa hau batuan egin behar dut, ze batua baita eta baitzen orduan nire buruan hizkuntza nazionala. Beste aldetik, Bizkaieraz egin izan banu, ez duen hainbeste arrakasta seguru nik izango, orduan alde batetik, alde praktikotik nire burua Euskal Herri osoan agertzeko, eta baita neure printzipi batzuk aurre eramateko, batuan egitea ez duen dudarik izan. Eta hori ere, ekarpen bat bezala dago 80ko txapelketan eta beste gauza batzuk ere noski. Ez, baina hor, justu ez, Euskararen aldeko mugimendua ere oso auspotua bazen, eta gainera gaur egun gabiltza ikusten azken urteetan bereziki, edo bintzat ez, prentxan bertan nola Ipar Euskal Herrian zein Hego Euskal Herrian Euskararen bueltako, edo Euskararen kontrako hainbat ekinbide badiren, eta jendea badabilela horri buelta eman nahian, gaur bertan ere manifestazioak badaude, Hego Euskal Herriko hiriburuetan, hezkuntza eta euskararekin lotuta gehiago, ala ere uste duzu pultsua galdu egin dela, edo bintzat naziotasunetik begiratuta? Galdu ez, baina ez dakimanik erlatiboki behar bada makaldu, izan liteke galdu. Gero kontua da, hizkuntza txiki batek, hizkuntza potenteekin lehiatzeko, ze hau lehia bat da, hizkuntzen arteko harremana lehia da. Euskara gehitzen bada, erdera gutxitu egin behar du. Hor ez dago bueltarik. Baina erdarak eta euskaldunek erdaraz dakitenek arlo hori gutxitzeko erabaki bat izan behar du, borondate bat izan behar du, ez bakarrik borondate politiko, borondate personala, orduan hizkuntza bat menderagarria, fluido samarra, euki behar du erreminta bat funtzionala, eta orduan oso zaila da konpetitzea. Orduan orain nola dago, nik ez dut esango, askotan esaten da pesimismoa eta optimismoa eta horiek sentsazio subjektiboa dira. Pesimista izateak edo optimista izateak ez du errealitatea aldatzen. Beti izaten dena katilu bat edo edalontzi bat erdi utzik ikusten duena pesimista da. Erdi beterik ikusten duena optimista da. Baina nola dago? Baina untzia erdian dago.
ez batak, ez besteak, ez du aldatzen neurria. Orduan, hizkuntzari buruz, nik ez dut etorkizun esplosibo baikorri ikusten egia esateko, ze hori da hiztunen, orain ez dago debekatuta euskaraz egitea, orain nahi duena egin dezake, baina ikasi behar du alegina eta abar da hizkuntza bera ere zaila da, eta hizkuntzaren problemarik handienetako handitzat aditza da, aditza simplifikatzen ez bada, gurea, hizkuntza honek etorkizuna oso murriztua izango du, da, gauza asko daude, tresna berak ere baditu, orduan, eta gero borondatea, nahi duenak egiten du, da nahi ez duena ez dago zertan egin, beraz, nahi dutenak gehiengoaz bada, ezin du hizkuntza hegemonikoa izan, orduan, baina nahi dutenak egongo dira beti, beti, badaude, baina nahi dutenak, da praktikatzen dutenak gutxi dira. Eta, belaunaldiak joan ala, ikusten da, ikasten da, akademikoki eta zerbait baina gero, eta hizkuntza hitz egiteak darabile, idazteak ez du hizkuntza salbatzen. Idatzi daiteke sekula baino hobeto, baina hitz egin sekula baino gutxiago edo gaizkiago. Latina desagertu zenean, Erasmusek eta Newtonek eta Descartesek eta latinez idazten jarraitu zuten, eta baina galdu zen. Orduan, nik ez nuke esango galdu denik, nik uste du mugimendua makaldu pixka bat egin dela Euskaren aldeko, batez ere, borondate personala, politikoa, ez politikoa badago eta diskursua eta hori badago, baina hiztunak edo baskoak, zen euskaldunak eta baskoa daude. Baskoa euskara 80% alde dago, baina alde goteak ez duen zer balio erabiltzen ez baduzu. Orduan, hor utziko dut. Parran utziko dut, nik orain 40 urte edo 50, sentimendu indartzuagoa bazeuden, baina egoera motelagoa zen, makalagoa zen, hizkuntza tresna aldetik, eta orain behar bada gauzak tresna eta hizkuntza bera hobetu da, baina hiztunen eta populazioaren borondatea behar bada, erlatibizatu da, eta orain nahi duenak egiten dut, eta nahi ez duenak ez, nahi ez bada amaituko da, hori harri dago. Eta Euskara Batuaren filosofia bera, edo sorreratik lortu nahi zen horri begira uste duzu, agian ere badela faltan ez dakit, protesta bat baldin badago Baionan, aztertak euskaraz egitearren, adibide bat jartzearren, ez dakit, Bizkaitik autobusak bertaratu beharko liratezke. Bai, hori horrela da, baina protestek ez dute hizkuntza bat ere egitzen. Protestak egiten dira zerbait ahul makal dagoelago. Hemen Bizkaitik autobusean ara doazenak gero bueltan erdaraz egiten badute eta autobusean joan etorrian erdaraz egiten badute, ez dute zer aportatzen. Hemen joan behar duzu kalean, da zenbat dira hizkuntza hau darabiltenak. Maite dutenak ere ez. Kanta batean, idatzen nuen hori, maitan ezazu gutxiago, mintzan ezazu gehiago. Hori da kontua. Hemen maitasunak ez du euskara salbatuko. Orduan, borroka dagoenean eta egin behar da, eta hor eutzi behar zeio dagoenari, baina egiten dira, hainbeste gauza egiten dira euskararen alde, baina gero erabilera ez da hainbestean ikusten. Orduan hori da kontua. Eta erabilera zabalduko da, nagusituko da, ez dakit, bizi duan azken urteetan, ez dute somatzen goraka da hundirik, alderantziz toki askotan beheraka ikusten dut. Zergatik, borondate personala dagoelago tartean, eta zuk batek nahi badu, egiten du, eta nahi ez dutenak edo, nahi ez duenak ez du esan nahi kontra dagoenik. Ni Everesten sekula naiz izan, ez da nahi ez du dago, baina sekula naiz joan, beraz nire ekarpenik anezta izango. Eta joaten direnek ere, azkar egiten dute, buelta handik. Handi beraz ez dago etorkizunik. Horrekin esan nahi dut, nahi ez dutena ez da, egiten ez dutenak, 90% badira, 10%ak ezin du hizkuntza bat salbatu. Baina badago, ikusiko dugu, eta etor daiteke beste belaunaldi bat, horri garrantzia eta sentimentua emango diona, eta ikusiko dugu, nik ez dut ikusiko, baina zut bai behar bada. Pero behar bada, zuko izan duzunez, eta honekin lotuta ere ez, gero ibilbide politikoan egin dituzunak ere aipatuak izan dira sariaren bueltan, ez dugu horretan, sakondu hala ere ez, garai politikoa edo gehiago testuinguru politikoari begira Euskal Herritik,
esan diazu lehentxeago ere, agian lasaitasunean bizi zarela, baina zer sentsazio dituzu ez dakit esaterako aberri eguna dugu gainean hauteskundeak baita ere, ez aberri egunaren baitan 11 deialdi nola baita esatarren, bakoitzak bere puntutik bada mugimendurik ez eskatzen edo eskatu izan duena goazen guztiok elkarrekin hau aberri eguna ospatzera. Bai, baina ez da lortuko. Elkarrekin joatea ez da lortuko. Elkarrekin abertzale guztien nolabait ez da lortuko hori, baina hori aldarrikatu behar da, eta ondo dago, eta sentimenduetan, baina aparte eginegatik ere, helburu batzutan elkarrekin egotea eta helburu politiko batzutan hori da, importantea ez aberri eguna non da nola ospatzen duzun. Bueno, argi dago, ni politikan hasi nintzenetik eta orduan erakunde armatu bat ere bazen, urteetan iraundu, orain ez dago, egoera asko aldatu da, horrek beste eszenatoki batzuetara eraman gaitu, orduan orain politikan jokatu egin behar da, irabazi egin behar duzu, terrenoa irabazi behar duzu zeure printzipioen alde, eta abertzaletasunaren alde, alderdi ezberdinak izan arren, terrenoa irabazi behar du. Irabazten ari gara terrenoa, alderdi batzutatik bai, kulturalki hizkuntza ere horren barruan badago, ez dakit irabazten ari garen horretan dabar. Orduan, beste eszenatoki bat oso ezberdina da, eta lehen batez ere ezker abertzaleeko pixka bat delegatzen genuen, beste batek egingo zigula, guk egin ezin genuen orduan protestatu bai, baina haiek orain ez dago hori, orain guk egin behar dugu, guk egiten dugu dana, eta militantzia diote, nik askorik ez du jarretzen, baina pixka bat hori ere makaldu egin dela. Orduan, helburu bat lortu nahi baduzu ahulgunetik, eta zapalduta edo kulturalki edo politikoki edo zure printzipioa beste baten azpiti daudenean, hori burrukatuz lortu behar da, eta lortu behar da terrenoa irabaztea. Eta horretarako militantzia funtsezkoa da. Nik entzuten dut militantzia pixka bat makaldu edo dibertsifikatu egin dela, eta orain beste helburu asko ere badago tartean, da munduko panorama jokalekua asko aldatu da, eta hemen lehen gu ginen, baina orain hemen ez dakit zenbat jende klase gauden, gaude eta ondo gaude, baina aldatu egin da kontua. Beraz, orain terrenoa irabazteko, ez da bakarrik pixka bat lehen simbolikoki protestetan, manifestazioetan, militantzia hola esplosiboetan, orain eguneroko lanean terrenoa irabazi behar da. Hor irabazten guaz? Bueno, galtzen nik uste ez dut uste guazenik. Galtzen ez dut uste guazenik, baina asko da irabazi beharrekoa. Bai, ez da, eta lehen xago ez, aipatuzu rapaiz mugimendua, kultura zaitu gara, euskaraz, eta, hasieran kontatu duzu, laburra aipatugu nola ezagutu egin zenituen Josefa Ganuza eta Telesforo Monzon. Bukatze aldera, Xabier, nola uste duzu ez, hartuko luketela jakitea ez, harremana izan eta gero, alako sari bat esku hartan duzula. Pozik, bai, nik Telesforo eta Joseba zagurdu dituen. Gero onelako fundazio bate, ematen duenean, pixka bat danak ere, pozik egiten ni horre posten hau. Nik esan nuen ere hitzalditxo erdi improvisatuan ere, ni orain onela zinuen hitzaldia. Zoriona da ideia komertzial bat. Nik posa nahi dut. Da orduan, hori zen, posa ematen du, horako fundazio batek, aukeratu zaituenean, zure izena ahotan erabili zutenean, suposatzen dut, eta suposizio hori egiazkoa da, kariño bat ere badagoela, eta nego zan jende guztia, ez bakarrik aitormen bat egin zidara, kariño bat ere badago. Telesfororen aldetik eta Josefaren aldetik, nire ganako kariñoa egon zen, da beraz, orain ere egongo da, dauden lekutik. Eta han bildu zen jende ere, orduan ni horrek posten hau. Aitorpenak eta arro egotea, nire arrotasunak orain ez dit zer ematen. Nik orain behar ditut, motibo pozgarriak, eta hori poza handi bat izan zen, eta gero egunerako pozik hoiek bizi naute, eta nire ideologia, orain horretan dago ideologia personala, poza eta suerte hona egin jarraitu, eta hori. Eta gero neure ideietan, eta neure errebeldian, hasi nintzenean, baina errebeldeago naiz intelektualki, baina adin badaukat, eta nik orain ezin dut errebeldia hori praktikara eraman borrokan eta baina intelektualki bai.
Idatzitakoetan ikusiko dugu errebeldia hori. Bai, ikusiko da, beti ikusiko da nire idatzietan errebeldia. Hori da, lasaitasun hortan pozik jarrai dezazula, mila esker. Hau da, poz bat gehiago, zuek deitzea, maika telebista deitzea, Horan deituko zaitu. Beste poz bat da, niretzat. Oso horixe, Xabier, mila esker gaur gurean izatearen, gurekin tartetxo hau konpartitzearen, urrengora arte, orduan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horrek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Manteka benako diztira egiten, amestu genuen modura bizitzen, zure musuak faltan ditudan arren, nahi dudan egiten, nahi dudana lortu dut, ilargiaren zemea deja vu, familia zaintzen armatiropun, harriak apurtzen ditugu jaba du, ilargiari eskatuko diot, gabonetan nire ondora bueltatzeko. Zakarkitzen baina buruan dozten mila korabillo, amari soldio dan guztiagatik zeru erosi berdio, gure kaletik oraindikan entzuten dira mekatiro, gurpilek apurtzen gorakakoaz eta ematen diogun intro. Imagina ezazu oinak lurrean izanik balioa sortuko duen etorkizun bat. Berdintasunaren bitartez desberdintasuna ekidingo duen etorkizun bat. Eta gure ingurunea zainduko duen etorkizun bat. Zorionez, etorkizun hori ez da leku bat, hemen eta orain egiten dugunaren ondorioa baizik. Etorkizuna orain, Gipuzkoako Foru Aldundia. Zirni zinitin, mitili? Neski. Bi mitili di. Mitili? Osoa Infinity daukazunean antzeman egiten da. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu zuntzamaz wifi sairekin telebista eta gigakopuru mugagabe duten 2 muikor linea 59 euroren truke. Azken prezioa. Kontratatu 1740 dendetan edo euskaltel.eusen. Taldeko Malen, Enara eta Aritzia, eta bide honekin aurkeztu nahi dizugu gure atera berrigun diskai laguntzen dion bideoklipa. Aitzulo komunikazioko lagunek eginda eta zuentzako ea gustatzen zaizuen. Goizeko bostak